biziagatik hiltzenean, bere etxean nengoen bizitzen. Armairuak erropaz beteta zeuden, nire amani baino asko zargalagoa zen eta erropa horiek nabarmen ez zidaten balio. Baino erropa horiek 8 urte pasazituzten armarioan txintxilik. Zergatik, ba, hau ez diot inori sekula kontatu, baino iruditzen zitzaidan, arropa horiek antzaudela, nire ama agian itzuli zitekelatak, noski itzuli ezkero arropak beharko zituela. Eta eraberean, banekien hilda zegoela, eta etzela itzuliko. 8 urteren buruan, bularreko minbizia diagnostikatu zidaten egun berdinean, ustu nituen armairu horiek. Dolu zaharrak, dolu berriei egin zioten espazioa. Min bizi, Inurriren podcasta, Olatz Merkaden eta Inurritegiarekin. Bizi, min bizi, eta hil arte, bizi. Zelulak dituzu, ugatzen ari zaizkitzu, podcast hau zuretzako izan daiteke. Zatoz Inurritegira. Bidaia honek negarra, algarak, otzikarak eta garuneko esgintzeak eragin ditzake. Dogmatiko, moralista, zurruna bazara edota irreberentzia ez badezu gogoko, ez gara podcasta entzuteak eragiko dizkizun algo efektuen erantzule egiten. Bueno, kaixo jartzun, eskerrik asko denoi, ona etortzagatik. Gu Inurri gara, intsektu txikitan eka ezin talde bat, minbiziaren akompainamentu eta formazio lanean diharduguna, ikuspegi feminista eta eraldetzaile batetik. Eta minbizia lehen pertsonan bizi izan dutenei ahotsa eman nahi diegu, eta bere garaian diagnosia jaso genuenean entzutea gustatuko litzaiguken podcasta egiteko asmoa dugu. Eta bai, punk gara zink baino gehiago, minbizia ez dalako arroxa bere biziko marroia baizik, baina bizitzaren zati bada, erditu, hazi, hil edo kaka egitea dan bezalaxe. Hala eta guztiz ere, gaur bat alasi baino lehen, aserre xamar, eta bakizude, minbizia daukasunen aserratzea zaizula bate komeni, eta horregatik nahi dut hemen bota, prebentzioaren inguruan hitz egin nahi dugu. Azken boladan, nabaritzen ari gehalako, ba, badagoela joera bat, minbizia dugun ongan pertsonalizatzeko gaixotasuna izanaren erantzukizuna. Hau da, prebentzioa zer da? Kirola egin, argala egon, osasun txujan, eta batez ere alkoholik ez edatea. Osa, babida, nik ite moie guztiak betetzen ditut, eta behitu da minbizia tokatu zait. Orduan Inurritik, etengabe aldarrikatu dugu osasun sistema publikoaren beharra, eta osasuna era integratu batean ulertzearen beharra baita. Gure sexualitatea, elikadura, kirola, fisioterapia, arreta psikologikoa barneratuz, baina kapitalismoak ulertu du mezua, eta bai, ulertu duzen nahi dugun, eta ze behar dugun. Eta sortu dira zerbitzu horiek ematen dituzten enpresak, eta aholkularitza online, 589 euro hilabetero. Hau da, 600 euro, kenbat. Bizidea mundu hiperkutsatu batean, kimiko zinguratuta, estresaz, lepo, jaki ultraprozesatuak jaten, produzitzera bideratuta, abiadura jasangaitza da, eta hori sustatzen dugu, eta hori buruz inork ez du ezer esaten. Eta ez da ezer ikertzen benetan gaixotze gaituzten arrazoi guzti horien inguruan. Hiru pertsonetatik batek minbizia eduki behar baldin badu, ikerketak eta prebentzioak beste ildo batetik jo beharko lukete. Eta erantzun kolektiboak behar ditugu, eta neurri politikoak behar ditugu. Despolitizazioa jasateko arriskuan gaude, infantilizatzen bagaituzte, ala zemona behitu, guruzoil dago, arroxaz jantzita, dieta makrobiotikoa egiten eta sentadilak egiten, behitu ze ondo. Bestalde, profesional zoragarriak ditugu, baina Inurriren Instagrama jarraitzen baldin badezute, ikusiko zenuten zenpatia, sensibilitate falta eta infantilizazioa jasan behar dugun batzutan minbizia dugun pertsonak. Eta askotan, galderak egiten ditugu eta soilik ez zaigu erantzuten. Gure ongizatea, antolaketa politiko eta elkartasun feministatik eraiki behar dugu, ze heteropatriarkatu kapitalista honek, babies. Bueno, estanda hau aztu gabe eta eztarrian korapilo bat daukadala, barnera begira jarri nahi dugu baita hasi baino lehen, eta sai hontan hiru emakume oso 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 presente dauzkagu. Xamurra eta zoragarria, gogorra eta ederra izan delako beraiekin bizitakoa, eta plazerra eta suertea mundu xelebrontan espazio eta denbora busketatxo bat beraiekin partekatzea. Batetik, Ane Esnaola Oiartzuarra,
gaur duela 7 urte hiltzen Eva Campo Muellerrena, eta gaur astebete 7 egun hiltzitzaigun gure irantzu Inurri Iruindar Maitearena. Orain ezin ditugu betxarkatu, baino gure hilarte bizi leloa primeran gorpuztu zuten denek. Eta antxe irudikatzen ditugu, ba, gure amekin batera, krisekin batera, nunbait baldin badaude, akelarrean ederki. Bueno, gaur batalean, esan, Instagram bidez inkesta bat egin genuela, eta demokraziaren aldarean, sakrifikatuta natorrona, doluari buruz hitz egitea, baina abisatzei zuet peina, urrengoan, estatu kolpe bat jodetela, eta seksualitatea zizegut modegula, bai, ala, bai, ados. Eta guztiontaz hitz egiteko, doluari buruz hitz egiteko, nire ondoan ditut. Julene Larramendi, Naiara Ormazabal, eta Maoxe Arana. Mesedez neskak, labur aurkeztuko zenukete zeun burua? Bai, bueno, ni Julene naiz, 28 urte dazkat, eta Lasartearra naiz. Eta, bueno, ni gaur hemen entorri naiz, eta, bueno, nire ama duela 6 urte hiltzala bularreko minbizi metastasikoaz, 10 urte zehuntzan gaixo, eta bueno, duela 4 urte, ba, bueno, behar banekan ez, nik uste nahi dolu prozesuan partez, zara banera ama presente dute, eta enekin nola, eta, bueno, ba, elkarte bat sortu nuen Mirenekin batea ez pixkat, ba ez, omenaldia egiten gore bai, ba... Bai ze, jendeak doluan batzuk drogak hartzen dituzte eta beste elkarteak sortzen dituzte. Bai ez, ordan, ba, bazan, ez, alde batetik, ba, ba, ikusi nula 10 urte hauetan, ez, eta, bueno, esan ditugun gauza guzti horiek, ez, ba, manik barri bat gehiago ikusten nula, ez, arroxa baino eta pixkatu horti tiraka, eta beste di, ba, bueno, nera mai ez, omenaldi txiki bat ditaren, eta, bueno, bere, ba, bere esentzia nire baterako, eta hortan jarraitzeko. Ni Naiara Ormazabal naiz, Gasteiztik nator. Ia zikainaren 30ean detektatu ziaten bularreko minbizia. Ia marilla bete dara matzat tratamenduan, oraingoz. Eta, bueno, oraindik luze da, baina, bueno, gai honekin ikusita eta ni oraintxe bertan dolu prozesu batean nago. Azkenean, hau suertatu zitzaidanean, mundua gelditu zitzaidan. Eta zaila da konturatzea, automatiko batean goazela prozesu guztian zehar, tratamendu guztian zehar, eta orain ja tratamendua epez, oza, denbora gehiago pasatzen ari denez, tratamendu batetik bestera, ba orain konturatu nahi, ez dolu prozesu batean nagola, eta ba, beldurra ematen duela, ez? Gauza desberdin batzuk sortatzen direlako orain txe bertan. Eskerrik asko, Maoxe? Kaixo, atzaldeon, ni Maoxearen naiz, 53 urte ditut, 8ez astiarrakoa, minua 18 urte ez gurutzen bizitzen nagona. Adibidez, Zarautzen taldetari horrek ez dizu konbalidatzen zarauztartasuna, eh? Ja, baina, bueno, adoptatua, eh? Gurutzen ja adoptatuenaz, bai, esango genuke. Ba, 50 urtekin bete baino bila bete lehenago, banere bularra goxatzen nuen bitartean, bi koizko harrapatu nituen, eta bueno, hor hasi zen nire ibilbidea. Minbiziarekin, ba, bueno, ba, ibilbide bat, claro, nire parte zen, baina harreman toksiko bat zen, eta harreman toksiko hiri egin behar zaien bezala, ba, moztu egin nahi nuen lehen bai lehen, eta adituak esandako dena bete nuen. Eta bueno, egia esan prestatu nintzen fisiko eta psikologikoki, psikologo batekin egon nintzen hasieran, bai ni eta bai senarra, mendikan eskerrak eman behar dizkiot, Leireri, gaur egun ere berarekin nago, minbizia elkartekoa, fisikoki ere lanbidez fisioterapeuta naiz, eta banekien ariketa fisikoa ze onurak zituen, bino hemendikan bai esan nahi dut, falta utxunea handia bilatu dut horretan, ni bai banekien bino jendeak etzekien zer egin, bai ematen dizkigute triptikoa, bino ez dago inon, ez ariketa triptiko bat, ez ezer, eta hemendikan gutxineko ze fisioterapia sala bat kimio salan ondoan egotea, non profesional bat zure egoeran baitan, gaina egun horretan analitika jasotzen duzu eta orduan esateizute gaitzean ala ez, horren baitan aldizu esan aste horretan ze ariketak aldituzun egin etxean. Gainean eritokatu zitzaiten garaia izan zen konfinamentua eta karo denak etxean ginean.
esaten zizuten gauza bakarra jendeari, beste gauzak egiten itun, ba, makarra xamarra naizelako, bino esaten zizuten ibiltzea, karo, ibiltzea barkatu zinez etxetik atera. Behin gaina badakatola pasaditxo bat, karo, gurutzen dena malda da, eta ibiltzea ateratzen izan, eta semeak inatera nintzen, ba, bazpare amareatzen izan edo, eta udaltzengo bat pasatzen. Eta geratu zian, noski baietz, eta seme hon behitu. Nahi behiazu, multa jarri, jarri, baino, ikusten dezunez, paziente onkologiko bat naiz, eta ibili egin behar dut, egunero. Orduan, zuk ikusi. Bueno, harri dago, begiratu zian, bale oso ondo, lasai ibili, eta jo. Alakotan, titik algoek ere oso ondo funtzionatzen momentu dute, no. Lehenitazineak esan da, bai, oso baitare, funtzionatzen baitare, momentu. Baitare, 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 eta, bueno, ba, horregatik ez, agian beste jende horrek, ba, izan da horrelako aholku batzuk, ba, onurak, ariketa fisikoak ditun onurak ere izango zituen. Naiz eta personalizatu egin behar dira, eta ez badakazu gogorik ez dezu egiten, punto. Bai, eta ere. Bi gauza bakarrik. Kulpak eta autoexigentzik, suta, Arantxa ez du hemen, baina hoxe, azpimarratu dugu, kulpak eta autoexigentzik, suta, bat. Eta bi, nola izango deu podcast saio bat, gure gotzone sagarduin maiziataz oroitu gabe. Evidentzia zientifikoan oinarritutako tratamentuak behar ditugu. Eta seguru gaina, diru pila bat aurreztuko diogula kolektibitateak. Asko. Asko zobeto eramango dudena, eta dena asko zobe izango da. Mesedez gotzone, venga. Etorri gure saio batea eta eseri hemen da haitu, entzun. Eta laguntza psikologikoa baita ere. Bai, hor, aipatu duzu laguntza psikologikoarena, eta hor, asoziazio kontra el kanzer, deitzen diotenak, ez dala bate, hola gubezela, pak eta makarra izatearen, sospetxoso. Argita garbi usten du, autonomia erkidegoen 84%-ean, ez dagoela, gaixoarentzat behar adinako arreta psikologiko espezializaturik, eta inguruarentzako ez da ere. Gaur egun, orain berriro hasinaz, eta gaur egun baomen dago baitare familia artekontzako, zementzako. Ni orduan galdetu duen, orduan ez zegoen. Bino gaur egun bain. Gotzone, hori ere, elkartek eta lan zoragarri egiten dute, baino sistema publiko edo osasunaren ikuspegi integral baten aritik, behar beharrezkoa iruditzen zaigu, ze daude, como las maracas de matxin ikustigu zu, ezta? Bueno, inurritegian galdetu deu, doluan inguruan, zer da zuentzako dolua, eta egia esan, panorama nahiko bortitza planteatu guzue, mina, galera, pena, agurra. Baten batek aipatu du bizitzen jarraitzeko prozesu ezinbestekoa dela, introspekzio mingarria, saudadea, itxiera eta zabalera. Eta baten batek planteatu izan du, bere garaian ez eginak lan ikaragarriak eman dizkiola. Bai, ba, ez, nik ere, pues, ez, niramak 10 urte zehuntzan gaixo ez, eta, bueno, ia da azkeneko urtean, ba, nahiko evidentzia zara, ba, bueno, bukera bat pazeukala ez, eta beti, inurren esaten da ez, ba, ba, bueno, kotxiztiru bat ez hiltzen denak ez daukala ez, astirik, ba, bueno, ez, agur esateko, baina, igual, minbizi prozesu batean, bai, ba... Bai, ze Wesleyan Mr. Wonderful tazak, baina sinistu iguzue, txarretik ona ateatzen espezialista gehala, eh? Hori ere abantaila bat irutu zegu, minbizia izan da. Bai, ba, imaginatu nik 10 urte dukin ditula nera mar esperitzeko eta nintzela kapaza izan, edo ez dakit, zai izan zen, zen nera mar, ez dautezunak oso positiboa zen, orduan dolua gure txan ez zen existitzen, ez eriotzar ez, nera mar beti aurrea, eta jakin da ez, tratamendurik jatxala garatzen ez, orduan, gure txan oso tabu bihurtu zen gauza bat izan zen, erabak izan nera mar ezun arrastik esaten ez, orduan, bizitzak aurra jarraitu gertzula, eta ez zara esango dun, ez ginela despedituko, eta nik bai behar nuen ez, nera mataz espeditu, gero kontuatu naiz ez despeditza izan dara gure maitasun keinurik handiena ez, baina kostatu zait hori onartzea eta hori asimilatzea. Bai, nik abiez, nik gurasoak biak galdu nituen minbiziakin, 2009 eta 2012, eta bi esperientzi muturreko bizi izan ditu. Nire aitak etzun ezer itzein nahi eriotzaz, eta etzun bat ere gai alandu, eta nire amaren kasua izan zen justu kontrakua. Aber, esatzen ziren, aber olatzen, eseri hemen. Azteko, erentzila nahi betin, hola eta hola. Zauzko tanatori joan, kriston makilatzaile txarra dago. Danak jeidi eman duen. Hortu, nahi ez makila hau
kaja itxita, ze jendeak ez kotila da, eta zain magusin atorrikoa ikustea zarpi dakaten, orduan tapa itxita, argazkia unai dut, kaja gainean, marko honekin, 2000 euro utziko iskizuet, barranda bat iteko, kanta hue jarri berditu zuen, hau beste, eta nik esaten, ostras ama, jode, jata, sora bilo eta ganaz arte zitzen, bai, la osa. Baina egila da, behai, lasaitasuna hundi jaman zioela, paus hori emateko orduan, eta gurire, gertatu zenen, ba, oso natural eta berak naizu nahiten nahi ginen, eta dena izitzaigun, momentu hortan egero ja loitzeko edo. Errex. Hori da azkiren guk hori ez genuen eduki orduan zan, ba, bueno, zingo edo, pues, ba, kurritzez eguna eta pentsatzen duguna berai gehien gustatuko litzai okela ez, baina azkenen hor pulpare bai sartzen da ez, eta nigu badakit orain prozesu hau berriro pasatzen baldin badet, beste modu batera jokatuko nukela. Bai, zenik uste tor, atzian daola baita gizarte bezala eriotzakin eta doluakin daukagun harremana, nola uste zuen kokatzen gara lagun, nola, zehirutzen zeizue, euskaldunak, hola, orokorren. Eski ez da kokatzen direkta, nik esan nuke. Nik uste dut, azkenean eskutatzen dena. Dolu prozesu bat askotan eskutatzen duzun gauza bat da, eta saiatzen zaren esaten ondo zaudela eta ez da horrela. Banik egun batean hirugarrengo saioan kimioarena, bai, hirugarrengoa pasata edo gau batean eseri behar izan nuen oian hartzean eta batean somatu nuen min bat barru nire erraietatik ezan ansiedadea, ezan ez dakit, igual pentsatuko zute, ba hori, nagola pixka bat dururu. Gaudela, banago. Baino, nik identifikatu nun garrasi isil ikaragarri bat. Eta niretzako arima aizen garrasika. Eta gero, ba, galdera ikurra, ez? Zergatik nik, ez? Edo zergatik nun zaude, ez? Ni igual ba deskonektatua neon nere arimatikan, ez? Beti kanpora eta bueno, arima hor galduta, ez? Eta garrasika zeon, nun zaude? Neri galdetzari. Ni horrela identifikatzen dut. Hori da lehen esan dugun bezala, ez? Automatiko batean goaz lan bai. Guztian eta azkenean ez era konsciente. Ez dugu gure barnean zuten. Eta azkenean tratamendu goazenean leku batetik bestera. Ez haude zure burua entzuten eta batean gilditzen zarenean da, konturatzen zarenean, esan duzun bezala, ez? Arima ez dago hor. Bai. Eta konstientzia hori da, konturatzen... Bai, barkatu. Ez hor, konturatzen zara, ezin duzun laurre egin. Nik, aitortu behar dizuet, euskal kantaritza klasikuai asko leporatzi dutela euskaldunak hain paralitiko emozionalak izatea, zera bizpantxoa eta pedio ez da. Lai, larai, lai, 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 larai, lepoan hartuta segi aurrera. Baina aurrera, noa jungo naiz aurrera. Osa, lepo gaina jasue zer bota, osa, utziazu lurren etzaten eta bitxobo laiten. Osa, lagaiazu, favorez. Osta? Obeste aitoitzena. Denborak sendatzen du dena, jota guen elkarte egiten, podcasta, terapia, brokolia jaten. Zer jo, denborak sendatzen du dena, zer irutzen zaizuen eskar? Ez, denborak ez du dena sendatzen. Guia ez gara pertsona berdinak, eta azkenean dolu prozesu batean edo bizitzan ere, egun batetik bestera desberdinak gara. Eta nik uste dut honek aldatu gaituela guztiz. Ni ia zekainaren 90ean munduan egitu zitzaidan, horrela da. Eta horren banoa ateratzen, baina oso saia da. Azkenean prozesu horretatik ateratzea. Eta gero nik uste dut ere oso ituta gaudela entzutera bueno, urte txar bat da, animo ez da ezer gertatzen, eta ez da horrela, bizitza guztirako gaixotasun bada, edo bizitza guztian aldatu behar dugun gauza bada, zeren azkenean hemendik aurrera zaindu behar dugu lehen zaintzen genuen bezala ere, baina ez, azkenean zaindu behar dugu kirola, ez, lehen esatzen zuen brokolia jan, guzti hori, eta azkenean kontziente izan behar gara, ez, ez garela berdinak izango inoiz ez. Eta gauza bat esango izut, are eta gehiago, porque mausiek esatu, pentsatu zuen jotan, hola, eske aurreko haiek izango bagina, psikopata batzuk izango gainake. Osa, ezin da, hemendik pasan, eta pertsona berdina izan. Psikopata bat bali mazea, akaso bai, baina
Bai, hori da. Ez gara berdinak, ez da izango ere, baina ni behintzat orain, oraingo nire dolu prozesuak gero kontatuko izuet, hori atera da, ez dut nahi izan. Ez dut izan nahi, ez dara, bestela ez dut ezer, ikasi ez dara, ez? Honen dikan, orduan, atzo jogako klasean miren gure irakasleak esaten zuen bezala, kapitulo berriak idazteko prest nago. Ezagize kapitulo, bino, ja, boligrafoa da papera hartu ditut, ez? Eta ez bakarrekan izan dela hile kolorea aldatu detela, edo izena, ba, Marijo Kresta duna, Sartu Kresta eta Maoxe orain izan, ez bakarrik hori baizik eta benetan beste kapitulo batzuk idaztea. Atzekoa oso ondo, pozik, arro, bino, eske ja, enaz berdina, ez da izan gure eta ez da nahi de, orduan beste bat izan behar naiz. Bai, orduan, irutze zait, prozesu luze, eta ez dakit amaiera luze daukan. Hori da, hori da. Aldera onditako bat. Eta argi dago, ba, minari aurrez aurre behitzen diozunean, ba, igual pixkat sendatu egiten dela, baino sendatzen da mina egiten dulako baita, eta hor bana, hor dago, ez da? Korapilo batean zaude, bai. Korapilo batean zaude. Bai, beste. Egun batzu, ba, esentzu, ba, jasta, ez? Zaudena, ba, aurrez aurre begiratzen dio, eriotzari, egiten dut ikerketa, nire pixka bat hausnarketa, nire bizitza ze izan den, bueno, ba, eriotza torri barbali madu, etorri dela, beste egun baten zaude, lerrein da, juntzea zehara, revisiora, ustez, lasai, eta ateratzean nehar batean, eta esan dizute oso ondo dago, eta jende guzti pozi dago, eta eske dira oso ondo dago, baina zaude. Edo, lehen oso kontatzen zenuna, ez, revisio ondoren, eta, bueno, jakoimi bat hartu bat zen. Nik uste dut, hola, estres post-traumatiko, eskizat izuet gaude, baina como las maracas de matxin, eta zagardu ikiz dugu psikologa jartzen baina. Ba, horrekoan punitzat revisiora, eta esan ziaten dena ondo, ez ziaten ezer egin, osea, bakarrik titia ikutu, gelditzen zaiten titia eta horita, oso ondo. Ba, gero pasaitu eta 15 egun, kimioterapia bat jaso izan bat iman duzela. Gorputzaldi txarra, botaka gurea, zorabiatuta, ahul, eta esaten un posible, al, da, hau. Burua. Hau, hori da. Orduan, azpimarratu nahi deguna da, gizartea kontutan duki berdula guztion mina zile didala. Naiz eta zuek ez ikusi edo sentitu gure mina hor dagoela eta zilegitasun hori eman bertzaiola. Eta baita, esan, naiz eta sentituta bizitzeko erak personalak izan, ba, badagoela produkzioa logika kapitalista bat aurrekoan zinean ura bueltatzeko, eta venga, eta... Eta jazta, eta ez dugu, zen muzaude eta ondo bakarrik entzun nahi dugu. Orduan, isiltasunak ez dugu ezer honik ekarri. Eta erabili behar dugu, gure esperientzi partekatzeko potentzi politiko bezala, eta gure bizitza duinak aldarrikatzeko indar bezala. Bestela... Bai, eta askotan galdetzen dizutenen zen muzaude ere, azten bali mazera esaten, ez dute igual, jende asko ez du hori entzun nahi. Urrengoa da, baino, bino ongi zaude. Bai, ongi nago, jazta, punto. Eta gaina aparte dirudi, ba, oi, lehengoko, ez, kaduzidadeko fetxa horiek, dirudi kimio, radio, ebakuntza eta urte bete pasa ondoren, primeran egon behar dezula, ba, bakatu, nik dolua orain bi urte terdira, hainaz pasatzen. Eta horre esaten dizut, ez, okerrena pasatu duzu, ja, oi da. Ez, guatzen dut okerrena pasatu, bakuntza. Eta zuzerrak izuetzen den ere kulero eta barkatu, eskerrik asko. Eta baina zama eta plazela duiten zehaz, zergatik nago orain. Horretun sentitzen zehaz, zergatik orain nago horrela, ja, ez, dena. Emakumea gizarte heteropatriarkalontan sortzen da kulparen bitartez, esatzen du jule goikotxeak, podcastean, eta, vamos, bete-betean asmatu zuen. Kulpa eta autoexigentzia, ez da? Autoexigentzia, maia. Nire uste dut dolua ez dela lineala ere, ez? Osa, eskenean momentu batzuten goian zaude, bapatean erdian behian, ez? Azarre, posik, negarrez, eta arduan, prozesu horren barne, badaude momentu batzuk, ba, ez dakizula, ba, esaten duzuna, ez? Baina, ez dakizula nondik ematen dizuna, izea. Bai, orduan, kulpak sutara, ze doluan gaudenean, ez dakigu nola landu, inork ez dugu erakutsi, agian nahi dugu eta ezin dugu, ez daukagu baliabiderik, ez dakigun ontopatu, agian min gehiagi ematen ditu orain, agian orain atxedena behar dut eta geratu, eta horri ez erreparatu. Baina ez gaitzala inorken gaina, eh? Etzan da sofan egotea, negarrez, eta kulparik sentitu gabe,
kriston lana da. Hori bakarrik, kriston lana da. Onartze da. Hori da. Orduan, venga, guazen doluaz ja bete-betean itzeitea. Dolua, bi puntu, asko aperatzen digute, eriotza. Mateu dolua paradigma lotzen deula, eriotza bat gertatzen den momentu horri. Eta eriotzak badauka berezitasun bat. Norbait hiltzen denean, bere inguru guztiak pasatzen du dolua momentu berean. Hor zer gertatzen da, nola bizi izan dezu ezuek hori? Bai, bueno, azkenean ez, pertsona bat hiltzen denean ez, pertsona hori hila, baina inguruko guztia hankazora jartzen du. Nik beti nire kasuan hitz egiten dut ez, dolu bakoitza pertsona gara, baina nire ama oso familian zentroa zen ez. Osa, beharrezkoa zen figura bat zen, klar, figura hori ez dago momentu baten eta bakoitza alde batetik, ez? Pixka gainera figura hori nahi gabe nik hartu nuen, ez? Ba, bueno, zaila da kudeatzen, ze pertsona bakoitzak modu batera eta alduen modura kudeatzen du. Adibidez, nire psikologa batek nire aitari ez hitz egin psikologaz eta mendira dihoa ez dakit, ez? Orduan gainera, hasiera nik pentsatzen du nire dolua zela egokina, ni lasa gira naiz familian, ez? Igual nire izpak ez rabiatik intzun, ez? Orduan, baina, bueno, gero denborarekin konturatzen zera ez, ba bakoitzak bere prozesua daukala eta errespetatu behar dezula, lortu behar dezula eta igual ez, familiatik kanpore bai sare batzuk, ba, lagunak edo pixka dolu hori ez beste perspektibatik ikusiko dutenak eta bingia dindar gehiago daukazunan, ba, igual ez, saretu eta familian ere hori landu. Edo saiatu lan zen, gu hortik, hor guentik, sigur eta gero hortxe gabiltza. Eta duela gutxi Instagramen Julene aitorpen bat intzen duen eta gaina erantzun asko jaso genitun linea hortan eta gustatuko litzaidek hemen partekatzea baita. Bai, bueno, Inurrin podcastaz gain ekitaldi asko egiten ditugu eta horietako bat bertso saio musikatu solidarioak dira. Oihartzunen kontratatu nahi bai gaituzue. Garia Alaria Martin. Bai, ez, eta bueno, hasieran ba bueno, aurkezten naiz, ez? Ta pixkat kontatzen da ba Inurriren prozesu eta gaur ez duela 6 urte hiltzala esan nuera maiz, gainera pues datetako oso sutxarra naiz, baina data oso presente dauka gainera nere ama nere urtetetza ez urrengo egunean hiltzan. Orduan, ba bueno, Agustuko 30 oso presente daukat, baina pertso saiotan basaten duen duela 4 urte hiltzala. Ta ni gero txakuten hiltzan da, Julene. Bagizu sei diala, eta zeba esaten zu blau, baina nik uste poliki-poliki nijola komukentzen, ez? Eta gero, ba, kontuatu nintzen ez, zala pixka nik protegitzeko egiten nun gauza bat, azkenen, egitzen zait, sei urte demora asko dela. Orduan, sei urte esate baitu, ba, jendeak pasin modula ez, edo pentsatuko lan, bueno, hau, ja, perfecto da, sei urte ez, bera magabe, baina, ja, ez, duru prozesua, nola urte beteko fase horiek bian, ez, ba, ez da hola, baina, ez, orduan, ba, bueno, irutzen zait, ba, sei urte hautan ez, hasieran egia da, ba, bueno, mina oso handia dela, ez, eta igual, intentsuago da, baina, garrituko goda okazu, baina, orain, ez, sei urte pasa direla, ba, ia momentu guztiak edo bizitzen izan aina izen gauza guztia bek nena magabe dela. Orduan, ba, bueno, beste modu batera, baina esango nuke orain txe, bali dela prozesu baten, min gehiena sentitzen dutena. Zer irutzen zaizu ez zuei ere epe jakin bat pasadalako lotxa hori sentitzea? Hau da, zer dea, kaduzidade data daukate gure sentimentue, oza, jogurra gea, benetan, serio, goena da jogurra gea? Niri begira, lehenengo momentuan, bularreko mibizia detektatu zidatena, jende guztia, ba, urte bat, lasai, hau, azkar pasatzen da. Eta, karo, ni bilabete barru, urte bete pasatu da, eta nik orain di tratamenduan jarraitzen dut, nik orain txe bertan immunoterapia bat jasotzen dut, eta, oza, kimioa, ebakuntza eta radioterapia bukatu du, baina immunoterapia bat daukat, urri darte, orduan urte eta erdi egun naiz tratamenduan, ez? Karo, ni irakaslea naiz eta bajartu noen egun berdinean esan ziaten lankide, ba, lasai, laizte egongo zara gurekin, ez? Azkenean, ez naiz bueltatuko horrein goz lanera, nik ez dakit noiz izango duen aukera hori bueltatzeko, ez? Baina, azkenean esaten zu, bai, lehenengo momentutik, venga, urte bat, eta bat batean pasatu da, bueno, hori indik ez da pasatu, baina bilabete barru pasatuko da urtea, eta nik tratamendua jarraitzen dut, eta esaten, ah, zer naiz? Ni bakarra, ez dudana, oza, tratamenduan jarraitzen dudana, zergatik niri gertatu zaitau, ez? Eta azkenean, errudun sentitzen gara gu ere, edo azkenean, ez dakit ez, tristura hori sartzen zaizu, pentsatzen, jota, zergatik niri, eta azkenean, errezago da, immunoterapia batekin nago, bukatuko dut, tokatzen den momentuan ez, niri esan ziaten 16 sesio dira, bai, jazta. Baina bai, egia da, eta nik lehen egon garenan hitz egiten ere, konstiente naiz, askotan jendeak esaten dizulak, edo, bueno, ja, laizter lanera, nahiara,
Eta esaten eta ni jaskelengo demoraldean esaten dut, zuk zer dakizuea ni lanera bueltatu naiteken edo ez? Ez? Ez, eske oso ondo ikusten zaitugu. Esatik ez dut esaten, eta Leicester gin tonic bat hartuko dugu. Mira, ditu ze ondo, ditu kaina batzuk, o... Ez, azkenean da, zentzazio hori esaten duzula, jo, eh? Osa, ez, ze importa zaizu zuri ea ni lanera bueltatu behar nahi zen edo ez? Osa, ni jakingo dut noiz bukatzen dudan prozesu hau edo nola nagoen prozesu honetan zehar. Ba, ni pixka bat horreri lotuta, nire kasuan, ni izan naiz. Autoflagelatu nahi zen gai horrekin. Urtea pasata, zauden bezala, bino seguridad sozialak esaten dizunen gaizeala lanea juteko, ni ilusio eta dena intzidan. Naiz da jakin, da neon txiki erraioina, eskailerak egun, bueno, osea, ni bakarri jakin nola altxatzen izan ja oetik, nola jesten itxun eskailerak, nola, esan nahi dut, vamos, en fin, eta nire lana fizikoa da. Suertia dakat, egia esan, lan itetela enpresa baten, non egokitzapena prozeso batean, nagon hori ere, esateko dago, eta denak ez daude sorte horrekin, bueno, sorte ez izan beharko litzakela eskubidea denentzako, eta asko gainea utzi behar dutela lana, eta edo kaleratuak diena. Brokoli jatea eta sentadillak eta bai, baina hau ere oso garrantzitsua da, eh? Lan baldintzak. Bai, lan baldintzak, lan baldintzak. Eta, karo, bueno, ba bai, nik ere nire fantasia egin nuen, eta uste nuen, nik ere, ba, hoi lepoen hartu eta segi aurrea, zu ere alde zu, bor, ba, zu, oina, bueno, nola ez, venga, ba, primeran zaude, bi hor dut erditzen dituzu, mendibueltak, ba, oso ondo. Amarri jabete lanen ez dakitela nola juten ditzen lanera. Apokalipsi zombi. Total. Osa, ja ez bakarrik, bueno, eske, hasi eta ez ginen geratuko, ez? Zen dena ditugu 8.000. Min eta amarri jabete pasa eta baja. Bueno, nire buruak itzen duen, bueno, amarri jabete inditu, bueno, ba, bale. Hasi ditzen berriro lanean. Claro, bajak azkenean ziala, zen nire lana fizikoa da, dorsala, dena, denak sobrekargatua, claro, baina hemen hau dena linfedetomia eginda, bla. Bueno. Hasten ez lanean eta segila betera baja berriro. Hau izan da, orain nire dolua. Porrota bezala bizitu dut, ez diot aserretu naiz nire buruakin, ba benetan sinesten nuen, ba gure kantagintzak eta gure euskalduna izateak... Euskaldun fededun. Oida, ez? Ba, bueno, ba, ni igual ez naiz hain euskalduna, zenik ezin izan dut. Eta geratu naiz, eta aserrego naiz, aserretikan eta morrotikan pasadet tristurara, egunero nehar egiten, ez nintzen ez da baimentzen ere triste egotea zen, bueno, nire bueno, prozesoan sei ez dagoen juntzaizkit eta sei oitatikan lagunak zian, lagunak. Eta zer da, bueno, a ber, zu zaizea hemen neharrez, bi urte terdi ondore, zaudela hemen. Eta besteak ez daude, osea, mesedez. Ba bai. Ba horre dago naiz. Triste eta, bueno, bazkenean onartu detenen triste egotea, auldadea, ezina, ba, hortikan, da pixka da lehen esan deguna, behintzat nahi detela hasi berriro aurre egiten, baino beste material batekin. Etxea berrera ikitzen beste material batekin, ez aurreko ni beti zean naiz, nola esaten da... Horrein, kimio galuna esate zai horire, gotzone zagar bat ezela kapitulo guztietan gertatzen zaigu, oseak, nola zai horire, gure gonbidatu izatea beti. Bueno, ba hori, eta bueno, pues, horretan... Bueno, salto pixkatik deuz, itzein deu eriotzaz, esango nuke dolua, ola izki, larri zidatzita, baino, ai, ama, zenbat dolu txiki ekartzizkigun minbiziak. Gure bularra, gure ilea, gure seksualidadea, esatea zuen eskak.
Ba, nik adidez, oraintxe bertan dolu txiki bat daukat. Eta da, bueno, ni 42 urtekin detektatu ziaten bularreko minbizia. Eta urtarrilaren 9an ebakuntza ondoren, medikuak esan zian hormonoterapia bat hasi behar nuela. Orduan, hortik aurrera nik menopausia induzida daukat. Karo, ni 42 urterekin, ja, banikien ez nuela ama izan nahi. Baina beti daukazu hor zalantza bat ez, eta zatezu, bueno, igual norbait ezagutuko dut, ama izateko edo ez. Baina, karo, niri oraintxe bertan ja, ni ezin nahi ama izan. Zeren, ni ja bizitza, bueno, nire menopausia sortu arte, pintxata bat jaso behar dut, eta gero pastilla bat hartu behar dut egunero. Orduan, ni hor, urtarrilaren 9an esan ziatenean, ezin zara ama izan ja, hor, kriston osti hartu nuen. Eta jendeak esango izu, baina etzen duen ama izan nahi. Hora, baina karo, oso desberdina da, ez duzula ama izan nahi, zuk ez duzulako ama izan nahi, edo ezin zarela ama izan. Zein, karo, azkenean bizitza honetan ere, gauza asko aldatu daitezke momentu batetik bestera. Eta gero gainera esaten dizu jendeak, bueno, baina adoptatu dezakezu. Vale? Edo zure bikote berriak igual seme alabak dauzkata, behiratzen dituzu, esan ez, eskerrik asko, ez? Bai, bitu, hor beste, komendio txiki bat ola, baimen amate bai ezu, eh? Askotan gauza kontatzen ditugu unian, ez da soluzio bat emateko. Hau da, ez da ez dizu egu konponbide bat, bakarrik, entzun. Nahi deu, entzutia, eta esatia, jo, ze faena, ze putada gertatu zaizun hori, eta jazta. Bai, azkenean hori da, ez? Osa, eta gainera, nik uste dut, dolu prozesu honetan ere, dolu txiki hau dira, konstiente egiten garenean, zer gertatzen ari zaigun. Ez? Osa, azkenean, hormonoterapia bat jasotzen duzu, eta lehenengo egunan esaten duzu. Eta bapaten ateratzen dizu medikuak abaniko bat. Hemendik aurrera hartu behar duzu pastilla hau, pintxazo hau, kaltzio, magnezio, ez dakiz zer, eta 40.000 gauza, eta esaten duzu. Eta sentadillak, eta brokoli, eta makro, eta ezea, eta joe. Eta azkenan, gurua oso azkar doa guretzat ere, eta esaten nuen alen, ez? Bertigo hori, ez? Hor dago. Bai, nik adibidez lehen hilean euken Isabel Pantoja bezala baino kiskurren, bale? La luze luzea. Eta egia esan, rapatu nintzanen esan, ze guapa nahun, eta ze antigua ide luzeak. Ba, oain, osea, nahi dut luzea utzi, rapatzeko. Txokei bat irutuko zeizu, baina nahi dut motza izan, nik erabaki detelako. Nik konturatu nahi zolatz, ni ez nautela, bueno, orain ja bai, baina orain arte jendeak bakarri behiratzen ziren puntan atera zaite hile guztia eta horren dukat umuki antzeko gauza bat, eta horren jende guztiak niri behiratu beharrean hilera eta esaten zu, bai, hile horrela atera zait, bai, baina karo, azkenean da, zaila. Txorra da badala, txorra da bada, baina hor dago, bestea bularra. Nik kriston lanketa indan euken, bai feminismotik horrek lagundu dit pila bat, baina alare, plazerrakin eta amatasunakin hain lotutako bularrak galera hori, hori da, la letxe. Hori nola bizitu izan du dezu ez? Niri adibidez ez ziaten bularrak kendu, eta bai batzutan pentsatu dut, eta kendu izan bari date, nola biziko nuke hau, ez? Eta saia da pentsatzea zena azkenean, ez? Osa, nola egiten duzu edo, saia iruditzen zait, osa, ezin dut ikusi momentu hori. Bueno, nahi hasieratik esan zaten kendingo ziatela. Eta bueno, hor pasa nitun ez dakit zenbat ordu etxean bilutxik hemendik gotxi nere bularrak ikutzen eta dantzan egunero. Ja, etxekoak orain azalde. Esaten zuten, osea, bale, ja, osea, bueno, ja, baina orain begiratu zen, ez da egongo. Orduan, bueno, zan pixka bat nere, ez, despedida bezala. Eta gero sorpresa izan zen junitzanen zen nire tumore mota kimioterapia oso eragin txikia zaukan. Orduan, ba, bueno, ja seguro kendingo ziatela. Eta gero izan ziaten, ba, ez ez, tumorektomia bat ingo ziatela. Eta bueno, zero flasheatu agatu nintzen, zen karo ni nire izpilu aurrean horregoten nintzen, bularra, aber, nola, bikotakin hitz egiten, imaginatzen naiz eta, karo, a ber, gero dagona eta dolua hor dator, ez? Eta bai, momentu batean, gainabeak guatzen ez nola santzian, no estaz kontenta? Zanion, pues es que no se si quiero que me la quites. Bai, kurioso da, dolu egiten degula batzutan, gertatu danagatik eta ez danagatik ere. Bai, zentzaren honez, que igual hemendikan bi urte esatea zubesteko adagante batean dakatela. Edo beste batean, orduan ez dakit ja damat hainbeste denbora pentsatzen hau
ba ez dakit utzia zu pentsatzen. Da, bea, egia esan, aluzinatua gatu zen, de, nola, pentsatu, digo, ba bai, pentsatu egin behar dut. De hecho, lehenbizikoan juritzanen eta esan ziaten, bueno, nola zegoen asuntoa, esan nion, oza, kendu bat eta bestea ere, horrela esan nion. Konsultan, orduan, karo, ba, eske bat batean, informazio hauek digeritu egin behar dituzu. Bueno, aurrera jarraitu baino lehen, aukera eman deu, hor mikro bat, eskuko mikro bat dago, eta norbaitek galderaren bat edo nahiko baligu, aprobetxatu, lotzi gabe, eozer gauza galdetzeko, ez dago galdera desegokirik, eta hau bizarri gabe, hori bai, jo, nahi duen erantzun guizu, hori de esan dizu da, orduan. Bueno, ba, norbaitek galderan bat nahi baldin badu, ba, altxa dezala eskua eta aprobetxatu dezala. Venga, ez izan lotzatila, konpere. Bueno, nik ingo. Bai. Bueno, nik aspaldi izan dut, minbizia, baina ez bularreko minbizia. Orduan, askotan pentsatzen dugu, ba, dolua, oso potentia, daukatela, minbizi hori izan dutenak. Eta nik esan behar dut, edozein minbizi dela eta oso gogorra dela. Eta dolua, bizi guzilerako dela. Eta, iruditzen zaidania, hor esan duzute, igual, bizitza desberdin bat. Bai, minun bizitza, ez dakit nola esan, gutxitua bat daukatenik. Ni sentitu naiz urte askotan mermatua. Fisiko, mental eta bar. Eta lagundu diate, asko lagundu diate, baina nerekin dator hori. Bai, azkenean jopila bat eskertze dizut olako gordintasun eta zintzotasuna ez hitzein izana. Zer ikustet guk ere gure dolu txiki horiek baldin baditugu horrexegatik dala, ez da. Bai. Ba, baita ere gutxitu eta mermatu sentitzen galako. Eta ez dakigula nola inaurrea, ez da, gure mapa zarretan. Bai, bai da. Egoera berri honekin. Bai, eta igual pixkatzen mendik ere errelikatu, zan nahi dugularako minbizia dola, baina beste mila minbizi mota ere existitzen diala, arraroak dianak, igual investigazioareko ez daukatera inbeste ez, sarkoma bat, metastasi bat izan daiteken bezala, ez orduan, ba, bueno, inurren ere oiei lekua eman nahi diagula noski. Hor, baina ala eta guztiz ere, gularreko minbizia daka honek ez esan ona tokatu zaigunik, bale? Hume, honik ez dauta. Hor, sigurtia, oberena tokatu zaizu. Markatu. Beste galderan bat, edo beste ekarpenen bat, edo norbaitek nahi du bota beria. Bai. Kaixo, niri, bueno, niri ere titiak hemen zidaten, baduela sei hilabete. Eta niri, minbiziarekin gogorrena egin zitzaidana da izan zen, osasuna galdu dut. Nire dolu handiena hori izan da. Ba, pentsatzen nuen osasuntxoa nintzala, energia neukala, oso ba, gai edo zartarako ezan. Eta aldako batean hori esaten dizutzenean, esaten, hola, ba, ez da horrela. Eta egin deten guztia, yoga, meditazioa, elikadura, dan-dan-dana egin deten guztia, ba, ez du ezertarako balio. Eta behitu, ba. Eta gero galdera hori, zergatik neri, eta neri etortzen zitzaidan beste galdera bat, eta zergatik neri ez. Maiu, osea, zergatik berdin berdina. Zergatik neri ez, eta esat, como, tomako ieja, no? Behitu, enteratu zaitez, ba, baietz, zuri ere, ba, gerta daitekela. Baina pixkator lotu nahi dut, hasieran esan degun horrekin, ez da? Saltzen digute osasuna kontzeptu bat, nun hori kirolaiten bali madeu, osasun txujate bali madeu, ez badeu erretzen, ez badeu alkoholikiaten, engogea, jatatutan kamon bezala, eundurte. Hori ez da horrela, hori ez da horrela. Orduan, ze hausnarketa falta, ze ikerketa falta dagoen gizarte honetan,
Hiru pertsonatik batek minbizi izan behar bali madu bere bizitzan, zerk gaixotze gaitu. Eta hor, askotan bularreko minbizian kasuan prebentzioa hitz egiten da eta esaten dizute autoesplorazioak egiteko. Autoesplorazioa ez da prebentzioa. Koxkor bat nabaritu bali madu bularrean, gaixotasuna hor dago. Horren aurretik, zer dago? Eta horren inguruan ez dago inolako. Eta autoesplorazioa esaten digute egin behar dela, baina nola egin behar den, ez? Askotan ez dugute esaten, bale, ikutu dezaket, baina ez nola egin ere, ba ez, erakutsi beharko ziguten, ez, eta ez ikutu, eta ja, zure gangusten dizugu ez, dara bezik eta nola ikutu behar nahizten, eta nola egin behar duten. Ni adibes, medikora joan entzerean, besapean neukana, osgarri zegoen ikusten zen, baina bularrean neukana, esan zidan medikoak hor dago eta ikutu, eta nik ez nuen ikutzen, ez nuen desberdintzen zer neukan, eta azkenean esplorazioa ez da bakarrik. Nik uste gauza pilo bat aldatu bat direla ere, azkenean erantzunekun produktuak, nik uste dut hor aldaketa ikaragarri bat egin behar dela honekin. Baina nik ez dut inor bildurtu nahi, baina norbait gerturatze bat zit, eta usai xelebre bat somatze bat du, ba, nire gorputzan usaina da, zen nik hartu nun aplikazio amerikano bat, Infi Beauty izenazuna, hasi nintzen produktuz produktu pasatzen, eta gila estan daitik mobilak basureta botan nun, Niri pasatu zen iaren aplikazio hori, izan zen bombazo bat zen, hasi nintzen etxeko produktu guztiak botatzen, eta dena, abuz, dena, abuz, dena, abuz. Dena, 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 orduan. Onkologari galdetu nion, zen, gau, zait, eta esate zian, eske, bibiz obsesionadas da. Ez esan goizu ba, kariño Isabel, nola ni maio bezala dena indeten eta lare tokatu zeiten, ba, igual arrazoi baten bila nabil eta ez dago beste arrazoirik, ba, zelulan ditu dela, ugaldu ite zaizkitela eta kopiatzeko garaian fallo bat akasartza bat induela. Ba, igual hori da, baina. Ba, Iker Badiolak ez podcastean kontatzezunez azkenen pixkat loteria bat bezala da ez, egia da loteria horri da zaizkiola boletuak ez, ba, izan daiteke dano dakimun hori ez, baina pixkat ausaz dela. Nei horrek adibidez nahiko lasaitu diz, niri adibidez dolu txikitan ere itziten ahiala, nire dolu bat utzitena, nik minbizia diagnostikatu dut, nire gorputzean, leku guztitan eta toki guztitan ez, eta ez azkenean nahi gabe, bon, nire modu obsesioan pues, ez daukat, minbizia ez, baina nahi gabe ez pentsatzen dut ba, leku guztitan daukatela ez. Bai, eta gero ere hor badago beste gauza bat ez, askotan min bat daukagu eta zaten dugu, hau zergatik da, ba, hor da izan bardalako. Osea, nik orain ez horretako mina daukat, zer izango da hormonoterapia, immunoterapia, berdin zait, kimio jaso dudalako, radioterapia jaso dudalako, ebakuntza, azkenean, min bat daukagu hor, eta ez diogu izen eta bizena jarri behar modu horretan. Jo, nik ez da gizan bat metastasi autodiagnostikatu izkiloten nire buruari, eh? Ja, kontua galdu, Jo, ba, bitu, niko horrekin lotuta, pixka bat, bai gomendatzen dut, edo, mendikan, ez dakit, bueno, bat, kimio eta radio, bueno, usten gaitu bezala, lur jota eta barrutik txikituak. Ez da urte txar bat, eh? Ez da urte txar bat. Ez. Eta hormonoterapia, bueno, en fin, karo, eta gaina esate izute, bueno, nahi bintzate horrela esan zean, bueno, ja, kendu dizugu minbizia, bularreko minbizia, orain pastilla hartu beharko duzu 10 urtez, esan jola, barkatu, ez dakite egon izan, 10 urtez, guazen bost eta zitze egitea, eta gero dutzen godu 10 urtez, baina, bueno, 10 urtez, hola jarritzean, eta esan zean, honek artikulazioko minak izango dituzu, eta endometrioko minbizi bat aldizu atera. Esan nion, barkatu, bukatu dezu, eske jun egin nahi dut hemendik, klaro. Eta gero, gero horrekin, junzu zure etxera, eta sartu zu zen, karo, aurrekoa, zuguten zinean, jartzen zenun besoa, zuk ez zenun ezer egiten, beraiek antolatzen zuten dena, oso ondo antolatua eta eskertuak gaude, bizirik gaudela hemen gaudelako, osasun publikoari eskerrik asko, benetan, zen Nova Yorken biziko bagina, hilda erongo gina, hori ere, bai, dutendik ez, bino, karo, ardura hori egunero, eta sartu pilula hori esan dizutena, bai, hauken dizugu baino, agian, hemen, dakazu, ostra, ba, nigo nintzen 10 egun, kajartu, pastilla, eta botatzen. Enitzen, gai? Zaten, ostra, da, nigo baino, izartu behar dit? Eta ez da, bai, prospeta guztietan jartzen dituzte gauza asko, nio eske, ez hau zen baitu, izen abizenekin, lehenu hemen adentxea gondana, bitu, behar, utzi behar izan zuen, bi urteta, trombo bat zakalako, oza, ez zan bakarri trombo, ez ezke zagutzen den, eta bestea, beste gauzatzen duna, bestea, orduan, bueno, en fin,
hori dena... Bai, a ber, esan duen bezala, oso baixki gaude, ganbaratik jota gaude, zaila da gure ondo notea hori ezte bukatuko, baina baita ere jarri zait ezte gure tokin. Gaixotasuna ez itzultzeko hartu berdezun botikak, gaixotasuna behar egitegu. Osa, eske, kristo movida da, benetan, oso zaila da hori digeritzea, eh? Zaila, oso zaila. Baina, nire ere hor, minbiziaren kontuarekin ez esaten duguna, zendatuta gaude oraintxe bertan, sani adibidez. Baina, karo esaten dizute, baina zure minbizia hormonala da, eta orduan, hemendik aurrera, hormona horiek kendu bar dizkizugu, oza, eta horrela, berriro, posibilitatea dago, ez gueltatzeko minbizia, gaina ez dizute esaten, ez da gueltatuko minbizia. Horda esaten zu, bale, ez da gueltatuko lidero, hori bai ez da gueltatuko. Hori bai. Bai, beste galderarik edo badago publikoan artean? O norbaitek nahiko luke zerbait esan? Baina azkena, iru noi dosin tres da. Bueno, ba, aurre ingo dugu. Beste logika kapitalista produktibontan, doluak ere baditu bere arauak. Garai baten lutoa, beltzez jatzitagun berginean, ez dakizen badenbora, etxetik atera gabe, auta beste. Orain, ja, posmodernidade honetan, faseak dazkagu. Eta era bat adotuta. Aurrena, ukapena. Gero, amorrua. Gero, tristezia. Gero, ja, negoziazioa, eta azkenean, onarpena. Zeiru itzizeizu egon eskak. Eta, mutxo gara bera, urte bete, eh? Ma homen. Ba, ez gainanen ustez dolua ez dara hasten ez pertsona hori hiltzen denen bezik eta lehenago hasten da, eta ez dauka mailarik ez. Eta ni adibidez naiz pase guztetik kan pasa, ni ukapena ez eduki beti da, osea, oso pertsona zentzuduna naiz ezela eta nik... Hori zuk esate zuen. Baina ez, osea, onartu dut, ez, nera mailko zala orduan, eta gainera da orain sentitzen dut hau, gero beste bat, gero pase batetik kan bestera pasako naiz, eta gero berero gueltatuko naiz, ez. Ni oraingoz ez naiz bost fasetara iritsi, ez dit denborarik eman, denbora gutxi honetan. Nik egia esan, bilabetetan, amorrua serrea eta tristura. Eta tristuratikan onarpenara pasatu naiz, hor nabil. Ba, ni pertsonaki, o bostak bat, o batez, o bat eta lau, o bita, ose, bai, eta gero hemen, asko falta zaizkit. Osa, nahi danetan kulpa sartu zaitarten. Ze kulpa sentitzez baet, ba, enaiz nintz, kulpa. Nik uste dut ere olatzor, bakoitza desberdina garela, bakoitza bizi dugula modu desberdin batean dolua, gaixotasuna, tratamendua, dena, eta eskenean pertsona batek bost etapa hauek pasatuko ditu, beste batek bat bakarrik, beste batek bat ere ez. Eta nik uste dut horra eskenean, lortu behar duguna da bide lagunak izatea, ez? Eta lehen esaten genuena, ez? Ez genuela, ez dugula behar norbaitek izatea zer egin behar dugun. Ez, ondoan egotea eta izatea, jazta, hau da. Osa, hemen nago, ez? Bide lagun hori izatea. Nik gaur izan justo, senean aurre matrikula eitia lagundu diot, eta antzegon kartel bat, eta asko gustatu zait. Laguntza eskatzea, automaitasun ekintza bat da. Erradikala gainera. Bai. Bai. Antzegon jarrita, eta zegoen, buah, ze ona. Bai, eta askotan asko kostatzen zegoen gauza da. Bai. Beti gaude laguntzeko prest, baina laguntza eskatzeko bine kostatzen zegoen ustez. Bai, gero baita niri gertatzen zidan amailtzanean batez ere, nik pentsatzen nun erabatea izango zela dena, eta gero minea beste erabatea manifestatu zen benetan. Hau da, nik uste nun hileta izango zela puntu gorena, eta hortik aurrea poliki-poliki egunetik egunea hobetzen jungo nitzala, eta ez zan gala izan, osea, hiletan egon grogi, apokalipsi zombian murgiluta, eta gero ikaragarrizko gora berak nitun, eta agian aste bete bat osona, eta derrepente minak edo zer gauzagatik bere ahotsa entzun nulako, edo bere mezu bat irakurri nulako, edo amak eskuz idatzitako zerbait etxean ikusi nulako, ba, jotze zaitu minak tximista batek bezala, ez da. Eta datorkizu dana, kolpetik. Bai. Bueno, norbaitek zer gehiago galdetu nahi ez baldin badu, ba, amaitzen jungo geha, Inurrin pila bat gustatzen zaigu, zerrendak, rankinak eta... Orduan, esaldi edo erramienta sorta bat sortu dugu. Bat, bizitza instant batean aldatzen da, baina instant arrunt batean.
Doluak ez dauka guztiontzako iraupen jakin bat, fase konkretu batzuk. Eta itxitura, gainditze hori mito bat izan daiteke unikornioak bezalakoa. Eta gainera gainditzea bilatu behar da. Gainditu nahi dugu, ba egia esan galdera pila bat ditugu baino erantzunak gutxi. Maitasuna handia eta zabala baldin bada, mina ere halakoa izango da. Almeja batzea ez, ba orduan mina ezin da ebitatu. Doluan irribarre egin daiteke eta algara ere. Pertsona bat ala ikusten badezu, horrek ez du esan nahi barrutik dolua sufritzen ari izanik. Pertsona baten galerak, galera sare bat eragiten du eta dena aldatzen da. Doluan bazaude, mesedez, Arantxak esan du bezala, kulpak sutara, izan goxo eta maiteko zure buruakin. Zama handia da askotan lepoan hartu eta aurrera segitzeko, eta ondo ari zara nahizta askotan, arnaste gutxa nahiko lan den. Eta gero, dolua akompainatzeko era zuzenik ez dago. Bihotzetik askotan aski da, egote hutsa. Zerbait gehiago gehituko zenuketen, eskak? Ba, bueno, ba, horrelako espazioak ez beharrezko ariala, nahi gaibiz hitz egitea, ez ontaz hitz egiteak asko aldatu ditez, eta, ba, bueno, hitz egin edo entzun ere izan daiteke, ez? Igual hitz egitera ausartzen den denak, pues, entzutearekin ere, bale dezake, baina, bueno, batzen tabu gabe pixkat eta gutxikiagoak egitera eta ba, eriotza doluaz eta dolu txiki ez hitz egitera pixkatez. Ni bai egituko nuke hor ere, ba, azkenean sare bat behar dela inguruan eta ni oso argi dauka zuek ezagutu zintuzte denean ere azkenean horret laguntzen duela pilo bat. Eta norbaitekin beti inguruan jendea dago prest hitz egiteko honetaz, baina egia da norbaitek bizi izan duenean desberdin lagundu alzaituela, orduan sare bat beharrezkoa dela. Bainik oso gertutik bizi izanu, gurasoak biak minbiziakin galdu, eta gero neri tokatu zaidanea konturatzen zea bizipena erabat desberdina dala, bai. Hoxe, bukatzeko? Bueno, nik esatea ba, bizitza ez da bizaroteko, baizik eta gozatzeko. Bai. Horrekin geratzen naiz. Oso dokolita. Honekin agurtuko dugu orduan Minbizi podcastaren 10. saio hau, gure doluak askatzeari buruzkoa. Eskerrak eman nahi dizkiogu Oiartzungo udaleko feminismo sailari, saio hau antolatzeko egindako konbitea luzatzeagatik eta baliabide zoragarri hauek emateagatik. Nirekin izan ditudan Julen Ellarramendi, Maoxe Arana, Naiara Ormazabali, gure inurrikide Mireni, kontroletan, eta inurritegi guztiari, zuekin Olatz Merkaden inurria, denok hilko gerata, zein godeu, hilarte, bizi! Directo para Manuel, ¿no? Es... Ah, bueno, te voy a ir. Ah, bueno, te voy a ir.